egunon, lehenik eta behin egunon, ezer baino lehen e, zuen presentzia eskertzea eta barkamenak eskatzea agerraldia ondoan burutzen e, ari den batzordearekin batera deitzeagatik. E, baina egoerak eskatzen zuen gai honetan argipenak ematea eta guru salaketa eta jarrera azaltzea. Lehenik eta bain bilduko batzarkide taldearen ordezkariakin batera Y Valliriar, tener escubitará Tolosa Cualcatea, Cretera, Iñaki Aguirre Zabalaga, Zumaya Cualcatea, Gesart eh, Mayan. Cuando su día, en el marco de la petición de comparecencia de representantes municipales en la Comisión de Hacienda realizada por el PSE, se indicaba que fuera Eudel quien fijara la representación de alcaldes, Bildu ya mostró su oposición votando en contra, aclarando entonces también que la razón de nuestro voto eh, era que no nos representaban, aunque el resto de partidos decidió que así fuera. Nuestra sorpresa fue constatar que la representación nombrada por Reudel se reducía a dos alcaldes, uno del PNV y el otro del PSE, ignorando por completo la realidad política de Guipúzcoa. Consideramos inaceptable la representación, representación designada porque no representan la realidad política, social y municipal de Guipúzcoa. Y esa es la razón por la que nos hemos ausentado de la comisión y por la que realizamos esta comparecencia. Tras las elecciones de mayo, Bildu se convirtió en la primera fuerza municipal de Euskal Herria. Esa implantación cobró una fuerza notoria en Guipúzcoa, donde la mayoría de los municipios están gobernados por Bildu. En ese contexto, PNV, PSE y PP ignoraron la nueva situación y pusieron al frente de UDEL una dirección inaceptable para Bildu y que en la práctica nos dejaba fuera. En diferentes momentos de manera pública y privada, Bildu ha realizado llamamientos a UDEL y a los diferentes partidos para abordar una reflexión y un debate sobre UDEL y su funcionamiento. El silencio ha sido la respuesta. Recientemente y en espera de que se realice ese debate, Bildu trasladó a los diferentes partidos una propuesta para acordar una representación e interlocución de los ayuntamientos de Guipúzcoa. Nuevamente el silencio, aunque esta vez haciendo coincidir la filtración de nuestra propuesta a los medios de comunicación con declaraciones de representantes del PNV instando a Bildu a aceptar el papel de udel. onaino gai honen inguruko gertakarien garapena eta batzorretik ateratzeko gure arrazoiak. Jarraian, Tolosako eta Zumaiako alkatei emango dietitza. <coughs> Kaixo, egor dion. Bueno, da, bezala, e, bildu izan zan gipuzkoako alderdi bozkatu dena, pasadian hautezkundeetan, eta badirudi, PNU eta PSEek ez daudela herriaren eta herritarren erabakiaren erabakiarekin ados. Eta aurreko legintzaldietan beraien buruei emandako boterea ez dutela beste inorekin elkar banatu nahi. Bi alderdi hauek ez zuten utzi bildu, bildu taldeko ordezkariak eudeleko zuzendaritza organetan jartzen, sartzen. Gu bertako atea jotzean kutsabanken izan genuen jarrera bera agertu ziguten. Bildu alderdi ezberdinen arteko kontsensuaren adibide garbia da. Ba. Kasu honetan ere, beste alderdiekin eztabaidatzeko eta akordioetara heltzeko jarrera behin eta berriro erakutsi dugu. Ez hori bakarrik, PSRI eta PNU-eri proposamen ezberdinak luzatu dizkiegu, baina guztietan dudatan egon arren muzin egin diote gure eskuari. Gipuzkoako batzar nagusitako gasun batzordeko PSko Rafaela Romerok, Gipuzkoako alkateen ordezkaritza bat ekarri nahi izan du udalen egoera protagonisten ahotik entzuteko asmoz. Ekimena berazgarria benetan intentzionez egina izan balitz. Baina berri ere alderdikariaren zantzu garbiak azalaratzen dira. Izan ere, bildu ez dagoen ordezkariak izendatu ditu eudelek batzordean agerpena egitera. Gipuzkoako errealitate politikoa kontutan hartu gabe. Horrela, PNV-ko eta ps ko e, alkatebana alkate bana izan dira e, gaur konparazitzen. Demokrazaren hitzan berari muzin eginez, hauek eta PSEek beraien ordezkariak soilik ekarri nahi izan dituzte batzar nagusien aurrera. Suposatzen dugu aldundiak hartutako erabakia kritikatzeko izango dela. Berriro adierazi dugu edo adierazi nahi dugu garaia dela bilduk duen indarra aintzat hartzeko eta gu egongo ez bagina bezala kudeatzen jarraitzea ez dela zilegi adierazi nahi diegu berriz ere. PNU-ek eta PSEek eraiki nahi duten gezurtazko errealitate triste, banatzaile eta alderdikoia salatu nahi dugu agerraldi honekin. Izan ere, herria bera utzi baitute kanpoan bilduko ordezkariak eudelen sartu nahi izan ez dituztenean edoare txarrago. Bilduk Gipuzkoako udaletxe guztietan errepresentazioa duela jakinda, gure taldearen ikuspegi baz, ikuspegia baztertzea <coughs> zuzen zuzenean. Argi izango dugu eudelen bazertuak izatearekin ez haude ados, bat ere ados gainera. Baina guk erakundeetan eta instituzioetan arduraz jokatzen dugu, baita gehiengorik gorik lortu ez duten taldeekin ere. Horregatik, pepek eta arrelarrek etxeontako ontako maian esiarloku bana dute beste guztion antzera. Eta ardura hori, erakusteko, ogasun batzordeko lehendakaria Taldeko guruze bazarrika batzarkideak bere lanetan jarraitzen du maiburu gisa. Alderdi guztitako iradokizun eta ikuspuntuak entzunez eta gizalegez ekinez. Herriari zor gatzaiola uste dugu, edozein instituzioaren gainetik eta horregatik altxatu dira batzordekideak. Herriaren ordezkariak izanik, kanpoan utzi gaituztelako. Hori ulerra itzazezik, ez demokratikoa eta batez ere txiroa eta mizkina dela diritzugu. Azken finean, gipuzkoarrek baztertzea erabaki dutelako. Eta guk, behintzat garbi dugu herritarren zati bat, minimo izanik ere, kanpoan utzita ez diogula mesederik egiten ez gibuzkoari, ez gibuzkoarrei, eta ez da ere nahi dugun gizarte berriari. Beraz, mai honetan eta bilduren izenean dehi egiten diegu berriro eudeleko zuzen daritzari, eta alderdi, alderdi ezberdinei bereziki eaj udal elkartearen funtzionamenduaren inguruko eztabaia zabaltzeko denbora gehiago galdu gabe. Eskerri asko.